lanketarako eta gogoetarako 3 egunen ostean, gaurkoan abuztuaren 24ean manifestazioa burutu du G7aren kontrako kontragailurrak, G7 lelopean manifestazio koloretsua, baketsua eta hona hemen bildu izan ditugun irudiak. Honetaz gain, manifestazioa hasi aurretik gobernuz kanpoko erakunde ezagun batek, nazioarteko gobernuz kanpoko erakunde batek ere bere ekitaldia egin du. G7aren aurka protesta egiteko manifestazioaren aurreko ekitaldietako bat lehena honako hau izan da nazioarteko gobernuz kanpoko erakunde ezagun batek protesta antolatu du. Atzo bertan ere Biarritz eta Baiona inguruan hondartzetan agertu ziren Donald Trump, Merkel, Macron eta besteekin ere. Oso ondo pasatu da kontragailurra hori. Azken 3 egun horietan lortu dugu mundu osotik 6.000 pertsona inguru biltzea, konferentzia eta eztabaida desberdinetan. Eragile desberdinen arteko elkarlan bat, guretzat hori egitea dela lehengo alternatiba sortzea, eta jadanik esaten halko genuke gure kontragailurraia lortu ditu bere helburu guztiak. Hemen etorri ginen mundu ozenki zabaltzea mundu osoari. Guk pentsatzen dugu miarritzen daudenak ez dutela ezer ekarriko, ez alternatibarik eta ez proposamenarik. Aurretik esan bezala lanketarako eta gogoetarako 3 egunen ostean, Fikoba eta Hendai artean egindako gogoetarako ekitaldi, tailer eta hitzaldien ostean, atzo arratsaldean behin kontragailurreko ekitaldiak amaituta, zenbait lagun kanpalekutik atera ziren autobidea mozteko asmoz eta jendarmeriak haien aurka karga egin zuen. Atzo sare sozialetan informatu egin zen bezala, bai 11 telebistaren partetik eta baita tokiko hainbat hedabideen artean. Haien artean gurekin ditugu ahotsa.inforen irudiak. Diru araiten harina zarete, dirua nahi duzue bildu eta horretarako bihozgabeak herria zutzitzen ezin ulertu. Zin ulertu eta zulertuko lurraren bizitza, eskatasunaren aize garbia, diru zikinari lotu anima. Zaituz bezagutzen, izeta begirik ez gaituzue, baina antzuen interes, nagura gabe non ditugu zurtzen munduaren gainetik. FMI jartzen! Zin ulertu eta zulertuko lurraren bizitza, eskatasunaren aize garbia, diru zikinari lotu harima, diru araiten harina zarete, dirua nahi duzue bildu eta horretarako bihozgabeak herriak zutzitzen. Arte jarraituko, mundu guztia
zarete, dirua nahi duzue bildu eta horretarako bihozgabeak herria zutzitzen ezin ulertu eta ez ulertuko lurraren bizitza askatasunaren aize garbia, diru zikinari Urruñako manifestazioaren edo mobilizazioaren ondoren, ehunka manifestariak La Corniche erlaitza bidean barna joan dira kanpalekurat. Polizia haiengandik 200 metrora dabil. Hainbat eta hainbat furgona ikusi izan ditugu bidean eta hainbat atxilotu. Posturen batean dozenaka atxilotu ikusi ahal izan ditugu, bridekin eskuak loturik zituztela. Eta entzun izan dituzue agian orain sirenak, hemen ere kontrola dago. Eta erlaitzaren errepidea ia erabat moztua dago Hendaiarako bidean. Zenbait kotxe tantaka pasatzen uzten dituzte, baina momentuz hori suposatzen dugu atxilotuak eraman arte eta Ahotsako eta ETB-ko eta zenbait edabidetako lankidek esan digutenez tarte batez errepide hau moztua izango da. Esan duten ez dira karga batzuk egon dira ez pertsonen kontra eta esandakoa zenbait dozenaka lagun atxilotu dituzte eta momentuz hau da dena badirudi orain lasaitasunera edo nolabaiteko normaltasunera itzuli dela asuntoa. Esan bezala manifestariak eta kanpalekuko kideak, kanpalekuko kide, zutabean joan dira berriz ere kanpalekura bueltan eta haiengandik 200 metrora polizia. Ezin ulertu eta ez ulertuko lurraren bizitza askatasunaren aize garbia, diru zikinari lotu anima, diru areiten harina zarete, dirua nahi duzue bildu eta horretarako bihozgabeak herria zutzitzen. Pankarta burutik atera arazi dugu Garbine Aranburu, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Mi esker zuei. Momentu ze giroa ezin hobea, beroa bai, baina ere berotasuna ekarri dute herritarrek, ez? Bai, beroa, baina jendeak erantzun du eta horrekin pozik hemen gaudelako G7an elkartzen direnen kontrapuntua, ez? G7ak sistema hau betikoratu nahi du, sistema hau erabat bidegabea dana, sistema hau natura suntsitzen duena, patriarkatua erreproduzitzen duena, kapitalismoa azken batean, eta gu hemen gaude alternatibak posible direla munduari erakusteko eta jendeak erantzun du eta pozik. Euskal Herriaren partetik Euskal Langileriak zer dauka esateko G7aren kontra? Bueno, Euskal Langileriak esateko kana da, gu sistema horren kontra gaudela, guk bestelako eredu batean sinisten dugula, bizitzaren jasangarritasuna erdigunean jarriko duen eredu baten kontra, eta horrek demokrazian sakontzea eskatzen du, eta horrek ere demokrazian sakontzeko burujabetza ariketa bat eskatzen du. Azken batean, aldaketa politikori gabe, aldaketa sozial erabatekoa ezinezkoa delako. Eskerrik asko. Esker zuei.
misère. Il y a des pays où les gens au creux des lits font des rêves. Chantez compagnons dans la nuit, la liberté vous écoute. Motivé, motivé, il faut rester motivé. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé, motivé, soyons motivés. Motivé, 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 motivé. Ici chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Ouais, partisans, ouvriers, paysans, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Motivé, motivé, il faut rester motivé. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé, motivé, soyons motivés. Motivé, motivé, brava, motivé. On va rester motivé pour le face à face. On va rester motivé quand on les aura en face. On va rester motivé pour que ça se sache. On va rester motivé sans tout se motiver. Motivé, motivé, il faut rester motivé. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé, motivé, soyons motivés. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé, motivé, pour le face à face. Motivé, motivé, quand on les aura en face. Motivé, motivé, on veut que ça se sache. Motivé, motivé, pour la lutte des classes. Motivé, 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 motivé. Hemen gaude Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiarekin, guardion Arkaitz. Guardion. Jendetza bildu da Jezazpiaren aurkako manifestazio honetan, Euskal Herrira etorri da Jezazpia, aurre egiteko modu bat beharrezkoa dena. Bai, zalantzari gabe, guk garbi planteatzen dugu G7ak ordezkatzen duen mundu horren aurrean alternatiba erradikala eta integral bat behar dela, mundu horrek baztertu egiten dituelako gehiengo sozialak, baztertzen ditu emakumeak, baztertzen ditu etorkinak eta oro har kanpo uzten ditu ere munduko herriak. Gure kasuan munduko herriak aipatu duzula, bereziki esanguratsua Euskal Herrira etorri izana. Bai, hori ere aldarrikatzera etorri gara, ezta? Guk esaten duguna da Euskal Herria herri bat dela, nazio bat dela, bere burujabetzaren alde borrokan diharduena, eta zentzu horretan G7 hori komunikabidea handiak bestelakorik esaten ari baldin badira ere, ez da Frantziako nolabait hegoaldean bilduko da Euskal Herriko ipar ekialdean, ez? Hori ere aldarrikatzera etorri gara. On va rester motivé pour le face à face. On va rester motivé quand on les aura en face. On va rester motivé pour que ça se sache. On va rester motivé sans tout se motiver. Motivé, motivé, il faut rester motivé. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé, motivé, soyons motivés. Motivé, motivé, il faut se motiver. Motivé,
hona ekarriz munduan zehar sistema kriminal honen aurka ahotsa altxatzen dutenak. Mediterraneoan euren bizitza arriskuan jartzen duten errefuxiatuak eta baita haiei laguntza bolondresa ematen dienak. A la clase trabajadora que lucha por unas condiciones de trabajo y vida dignas. Heteropatriarkatuari hortzak erakutsi eta indarkeria matxistaren aurrean kaleak okupatzen dituztenak. Imperialismoaren interbentzio militarrak pairatzen dituzten hiriak. Libia, Venezuela, Siria, berezko hizkuntza eta kulturaren aldeko berreskurapenean lan egiten dutenak. Amadurraren defentsan, Amazonia bizirik. A todos los presos políticos. Ultraeskuinaren gorakadaren aurrean, bazterkeria eta eskubide murrizketari aurre egiten diotenak. A todos los pueblos que luchan por la soberanía y por la libertad. Un abrazo a Palestina, Kurdistán, Irlanda, Escocia, Córcega, Cataluña, el pueblo mapuche, Sahara. Prekarietatea eta bazterketa egoeran bizi direnei. A esas miles de personas que todavía tienen algún familiar en la cuneta. Somos muchas las que luchamos por la dignidad. Nos quedan muchas por mencionar, pero aquí estáis todas presentes. Gurekin zaudete, zuekin gaude, denon borroka guztiontzat mundu hobea lortzeko baita. Zorionak guztioi, zorionak azken egunetan Hendaia eta Fikoba aldera gerturatu zareten guztioi. Felicidades a todas las personas que de una manera u otra habéis participado en las actividades de la contracumbre. Ha sido una contracumbre exitosa, abierta, plural y productiva. Era berean, ezin ahaztu, jezazpiaren aurkako kontragailurrau posible egin duzuen guztion lana. Modu bolondrez, gauta egun, prestutasunez eta irribarra galdu gabe aritu zareten guztioi. Eskerrik asko bihotz-bihotze. Aurtengo ikasturte politikoa abuztuan hasi dugu, baino gaurtikan aurrera ere mobilizazio andana ditugu Euskal Herrian. Irailaren 14an giza eskubideak etorkizuna bakea lemapean manifestazioan elkartuko gea Bilbon, 57 auziperatuak etxean nahi ditugulako. Irailan klima aldaketaren aurkako protesta egunare izango da Euskal Herrian. Urrian, neska gazteen topaketa feministak. Azaroak 1, 2 eta 3an, 5. jardunaldi feministak Durangon. Udazkenean, pentsioduinen aldeko herri plantoa. Pentsiodun plataformek eta sindikatuek deituta. Abenduan, Euskal Herriko eskubide sozialen kartak topaketak egingo ditu. Urtarrilan, urteroko zitari jarraituz, Euskal presoen eskubideen aldeko zita izango dugu.
Hauek zita nagusienak, ziurrenik gehiago izango dira, baina gaur onera ekarri nahi izan ditugu. Hendaiako eta Irungo kontragailurrak milaka jende bildu ditu ehunka jarduaren inguruan akanpaleku alternatiboa biziaraziz eta kale ekintzak eta manifestaldiak biderkatuz. Ezertarako balio ez duen gezazpi zatikatu baten aurrean mobilizatzen gara. Desberdintasunak murriztea helburu dutela lau haizetaran zabaldu arren. Gezazpia politika neoliberal eta autoritarioen ikurra da. Gezazpia desberdintasun sozialak areagotzen dituzten politiken simboloa da, beraien politikak dira arrazismoaren eta patriarkatuaren ondorioz sortzen diren zatiketak eta menpekatasunak sendotzen dituztenak, kontinente osoak kolonizatu dituztenak, bertan harresiak eraikitzen dituzten bitartean euren baliabide naturalak upidarik gabe ustiatzen dituztenak, pertsonen migrantzaile pobreen zirkulazioa askatasuna mugatuz, haien politikak diren laborantzaren industrializazioa bultzatzen dutenak, armen industria sutatzen dutenak, ingurumen krisiak, klimaren aldaketa eta bioanistasunaren desagertzea azeraratzen dituztenak. 1980 hamarkadetan, nazioarteko instituzioek eta gezazpiak hitza eman zuten mundializazioa neoliberalak merkatuaren demokratizazioa, herrien garapena eta desberdintasunaren murrizketa ekarriko zuela. Promesa haiek gora doa eta desberdintasunak zein prekaritatea edatzen ari da. Gaur egun, errealitate gogorra dugu agerrian. Sistema neoliberalak, errealitate guztiak, humano zein naturalak salgai bilakatu nahi ditu. Helburu bakarra etekina ateratzea duten finantza merkatuen menpe. Multinazionalei mundu merkatua eskaini nahi die. Beren produktu uniformizatuak sal ditzaten. Eta mundu osoko herrien amets eta nahikune bakarrak produktu horien mugagabeko kontsumo izatea sustatzen du sistema horrek. Eta hori guztia etekinak etengabe arregotuz, gero eta prekarizatuagoak diren langileen bizitzaren kaltean. Ez dute demokrazia ordezkatzen, demokrazia hemen daukagu. Denen artean hemen daukagu demokrazia. Irabazita daukagu hori. Eta denen artean egin dugu. Lortu dugu asteontakoa, datorren asteetan ere lortuko dugu, guztien artean, datorren asteetan daukagu hitzordu importante bat Euskal Herrian, denok Bilbora 14an, mi esker zuei, animo, irabazteragoaz!